Kaixo, gaur maiatzak 24, bigarren greba eguna, adinduen egoitza eta bizitza komunitarioen sektorea. Behin da berriz, aldarrikatzen duguna da, sektore honek ez daukala hitzarmen probintziala, orduan eta 1782 ordu lan egiten dutela, 1000 euro gaitik. 1000 euro nun ez bakarrik geru kultura moduan, baizik eta askotan multitarea askok egite dituzte. Garbitze dituzte egoitzak, sukaldatzen dute, inkluso batzutan erizaina lanak egin behar dituzte. Greba hauekin interpelatzen duguna argi eta garbi da Aldundiari, esan mahai gainean jartzeko arazo hau, ez daukaten sektore honek ez dauka hitzarmen probintziala eta interpelatzen dugu patronalari. Batez ere, maiatzaren 15-etik izan zala azkenengo negoziazio maila eta ez dugu erantzunik jaso haien partetik. Idatzi zaie, prekoren bitartez eta oraindik erantzunik ez. Orduan horrek esan nahi du daukaten larrialdi haientzako, negoziatzeko orduan ez daukatela garantzia eta haie diela erruduna blokeatzen duten hitzarmena. Gaur bigarren greba eguna izanez, jarraituko dugu borroka honekin, ze azken finean langile hauek nahi duguna da ekiparatzea Bizkaia eta Gipuzkoan daukate baldintzak. Lan berdina, soldata eta lan baldintza berdinak.